Kaixo, Cuentos para aprender liburutik ateratako ipuintxo bat ekartzen dizuet. Soka askatu. Txunulamak maitasun harreman batek esklabu bihurtuta sentitzen zuen bere bihotza. Eta haren begiek malkoak isuri arren eta haren buruak oroitzapenak askatzeko eskatu arren, bihotzak aldiz etzekien nola irtenarazi menpekotasun hartatik. Gauero, pentsamendu obsesibo bera etortzen zitzaion burura. Bere ondoan, gutxietsita eta umilduta sentiarazten zuen izakiaren oroitzapena. Txunulama nahasita eta zapustuta zegoen. Gero eta gutxiago jaten zuen eta ez zuen ezertarako benetako interesik erakusten. Horrela, igarotzen ziren orduak eta egunak, arratsaldeko zeruari begira, iraganeko beldur eta irudiak harrapatuta, bere bizitzaren amaieraren irrikaz. Txunulamak oroitzapenen esklabu bihurtu zela sentitzen zuen. Bere memoriaren sokari heldutako eskua ezin askatuz. Askatu! Ezin zuen horretan pentsatu ere egin beldur ikaragarria sentitu gabe. Egun batez, amets bat izan zuen. Bere aurrean, bihotzesko begirada sakon, ezagun eta jakintsua zuen agure baten irudia atera zen. Gizon zaharrak halaxe esan zion samurtasunez. Nahikoa da, beldurrik ez izan, zure bizitza lotu eta arima esklabu bihurtzen duen soka askatu ezazu. Ezin dut, ezinezkoa zait, erantzun zion Txunulamak. Beldurra ematen dit, agian erori eta behar bada hil egingo nintzateke. Ni baino indartsuagoa da. Ez da horrela, erantzun zion agureak. Zure bihotza, menpekotasunean sentitzen denetik zure bizitza alde batera utzi duzu. Askatzeko gai zara, Txunulama. Horrela egiten duzunean, zure barneko sakonenean badakizu, hori lortzen duzunean benetako gozamen bizia sentituko duzula, eta behar duzun bakea ere bai. Aurrera, hasi atxamar bat askatzen. Ezin dut, erantzun zion. Posiblea izango dut egitea? Segurua da? Behar den indarra izango dut? Bere barneko borroka bete-betean. Bapatean, itxaropen haize hori aprobetxatuz, atxamar bat askatu zuen. Eta arriskua onartu zuen. Une horretan bertan, erortzen ezela ikusita, eta ezer txarrik ezela gertatu frogatu ondoren, lasaitu egin zen, eta bere hariman izugarrizko askatasun eta bakea sentitu zuen. Baina, bake eta zorion hori iraunarazteko gauza izango alzen. Bere buruari galdetu zion emozien itzal eta lotura zaharrak sentituz. Nitaz fidatu, esan zion agureak. Hartu arna sakon eta zure barneari begiratu. Txunulamak agurearen jarraibideei kasu egin eta orduan bere beldurrak eta baita bere buruaren alde zaratatxoenak argitasunez eta lasaitasunez ikusi ahal izan zituen. Hauek soka gehiago eskatzea oso gide itzarra zela esaten zioten. Ahotsi zutu horiek. Egingo zuena orain arte nahi eta ikasitakoaren kontra zijoala ohartarazten zioten. Askatzen bazuen, amodiorik gabeko eta bakarda desbetetako amildegia zegoela bere zain sentitzen zuen. Benetan askatasun eta autonomia desio honek nire burua arriskatzea merezi du? Nola egon naiteke seguru ez naizela eroriko? Txunulamak sakon arnaz hartu eta bere beldurrak eta bere nahiak birpasatu zituen. Zer zen benetan bere bizitza nahi zuena? Zeintzuk ziren bere benetako helburuak? Zertarako jaio egin zen? Eta konturatu gabe, bere burua handitzen ari zen. Poliki-poliki, bere atxamarrak askeagoak sentitzen hasi zen, eta bere barrenetik zetorkion zerbaitik eutxita zuen eskua, lasatzen uzten zuen heinean, bake eta birsorkuntza korronte bat ernaltzen zen bere hariman. Jadanik, atxamar bat besterik ez zitzaion gogor sokari helduta gelditzen, oraindik esklabo egiten zuen. Alde batetik, bere barnean sentitzen zuen hainbeste beldurtzen zuen, amildegi horretan erorita egon beharko zuela jadanik. Bazekien, azken atxamar hori askatzea bere erabakia zela. Eta bere beldurrak, bere buruaren mamuak iraganeko galeren eta iraganeko zaurien oroitzapenak, baino ez zirela bere burua bete eta nahastu egiten zutenak.
bere intuizioaz fidatu, eta azkenengo atxamar hori askatu egin zuen. Bat-batean, ezer berririk ez, dena bere lekuan zegoela ikusi zuen. Orduan konturatu egin zen. Harrituta, zoru gainean egon zela denbora guzti honetan. Bere beldur guztiak bere buruan soilik zeuden. Ateratzea posiblea zen, leihoak eta ateak irekitzea posiblea zuen. Zeru ertza sentitu ahal zuen eta bere barneko bizitzaren indarra arnastu. Unibertso osoa birsortzen ari zen txunulamaren aurpegi irribarretsuan. Bere bihotza askea zen, eta eskura zuen jadanik ikastea bere arimak somatzen zuena. Benetako amodio eta askatasuna zer zen.